Kaixo lagunok, magiarako prest, ederto. Gaurkoan magia egin behar dut, baina behar doalako benetan. Gaur goizean, zurik eta gorritzok laranja suku guztia edan egin dabe, eta niretzako ez dabe piperrik ere utzi. Beraz, horregatik, errotulagailuak eta paper satia erabilita, nik laranja bat margostuko dut eta hortik aterako dut nire sukua. Lehenik eta behin, laranja handi bat marraztuko dut, eta horrela hortik aterako dut neure sukua. Bai? Ederto, eta orain, laranja erabilita, kolorea mongo dutxago, beraz. Bagoaz, kolorea motera. Horrela. Ederto. Bai, badakit hause, paperezkoa dela, ez dela benetako laranja, baina, gero nik magiarekin, hemendik, sukua aterako dut. Ikusiko duzu. Utxiko dugu, ikusten duzu, ezta? Laranja polit-polita. Orain, magiarekin, adi, ze sukua aterako dugu, ikusiko duzu. Horrela egingo dugu, turulotxo antzeko bat, eta ikusiko duzu. Hortxe. Ederra gainera, banoa neure sukua aitera, beraz. Urrengo arte!